Kaixo launok, eta ongi etorri txorienera. Gaur, esan dako, atzo horreatu genizuen, Txekiera joango gara, eta honek ze kontatuko dizu, pixkat, bertako gastronomia, eta, iasko urtean, uda baino lehenago azken txiloeko atala, Txekian egin genuen, da pixkat gogoratu zer ikusi genuen, eta... Beraz, ez goiaz literalki Txekiara. Ez, baina gastronomiarekin, saioarekin bidaiatuko dugu. Lagun. A ber, Patri, zuk zure Vietnamgo historiak eta kontatzen genizkizune, hemen guri, han nian sentitzen ditzen, benetan. Bai, Ni gaur orduan Txekian sentituko naz. Aukeretako bada, noski, ziur ni bai, saiatuko gara bentsat, zuei ara eramaten gure saporiekin, da zigorre kontauko itxun, historixekin bebai. Beraz, zeko zina guiozu, zenik badukat, Txekiako izena. Nik, jendeak ez duen ez ulertuko nik esango dit euskera. Zingo ditugula, holako aranbola gozo batzuk, ero arandanpinak, ero lan, baina izena, uste dizu, venga, botasuk gogoet, badakiko gogoak intzo dela, eta botasuk izena. Ezbeskobe? Kenedliki. Kenedriki, aranbolak, BTA, postre aranbolak. Hor, argi eta garbi, erendrikil, esan du... Kenedliki. Hori. Aranak. Aranak, hemen. Ezbesklobe. Okanak gure etxean. Ezbesklobe, bolatxuak. Betiak. Bai, dala darakoa. Hemendik parkamena gure lagun txekiar guztiei, eta saiatuko naz aldan hoekin errezeta hoiten, egia da gaziak eta gozoa jangen dituen, marrubiekin betea jangen dituen, ze hauek bada egiten dituzte garaiko frutaren arabera, horrekin betetzen dituzte. Han osoikoak, eta oso politia dira marrubiekin indakoak. Nik aranekin ingo du, ze han araniken asko egiten dituzte, eta kontakotzut errezetan nola ingo du. Lehenbizi, gopor bat hartu, eta hor naztuko dugu, irina, gaztanbera, gurina, arrautza eta esnea. Lantzen hasi eta lortutako ore lisua luzatu eta hortik 20 bat atal aterako ditu. Atal horiek eskuarekin zapaldu eta gero horri bakoitzari aran erdi basartuko diogu. Jarraian, ure irekiten jarri, bertan botako ditu gure bolak, inokiek izango hasien moduan, eta 4 minutura ero flotatzen hasiko dira, atarengo ditugu eta horiek ingo ditugu gero gurinetik salteatu gurinetan, eta mitxoletatik pasa eta listo gongo dira. Honen lagungarri, saltza bat joango da, izango da mugurdi batzuk lapiko batean azukerarekin jarri, 5 minutu irakiten, birrindu, iragazi eta saltza alde batetik, eta ero txantili bat ingo dut. Horretako esne gaina harrotuko dut, vainillaren aziekin eta azukre hautzarekin, eta listo, gero 3 plater batean aurkeztu eta gozatu. Eta gustokuen aukeratu. Hombre, egia esan... Zuk argi daukatzu, zein izango dan? Txantilla tartean egon da, horre... Txantilla tartean egon da... Errexe izango, fruta ez toso aukeratuko, ez da... Bueno, benetan, oso goxoa zan. Bitu, jarriko dugana da, ja, horreatzen da holan, lehenengo jarriko saltza egiten. Orduan, mugurdiak, nik asuntan izostuak hartu ditut, baina freskoakin, berdin, baina izostu duen aukera egia da, prezioz oso ondo egoten direla, eta freskoa jaten ditu gehiago fruta moduan, baina lurreta ekiripila gustatzen zaie freskoak. Eta horako saltza bat iteko izostuak, prezioz neiko hobeto ateratzen dira, eta nik uste dut, ez tala nabarituko freskoa ero izostu erailtza. Niramak hortuan pila bat dauka mugurdixak, eta nik, guk etxean pila bat jate ditugu, niri freskoak pila gustatzen jate. Beraz nik bakit zein izango da nire gustokuena, pentsetan dut. Postre hau, ez da bakarrik Txekian itxen, bakarrik beba itxen da, Europako zentruan, Alemaniako Baviera eskualdean, ni hor Oktoberfesten egon nintzen oindala, aste batzuk, Austrian beba itxen die, eta, Europako zentruan. Eta han, beste itxen biztxiba dauke, esbetz kenkodel. Eta, 17. mendian sortu ziren, olako lehengo dumpling honek frutaz betiak, eta gero bebai hori mitxoletakin eta gaztanberakin itxen zienan. Beraz, badauki bere historixia. Bai, azkenean horre, mugakidea dira, ez? Austria, Alemania eta horre, eta Txekia eta hor danak eta, hori... Zaten duguna, mugak noiz jarri ziren, noiz errezetak lehena hor zeuden auskalo hor, baina kontua da ingurukoa direla eta errezetak eskualde batean ez dute muga kontuak eta ulertzen da ingurukoak esaten dana. Baina, egisa da, basagoela artxiduke bat, austriar bat, Francisco Fernandok, eta zen,
horren gustokuenak. Hau izan zen, lehen mundu gerra, bera hau hil zutenean. Bera hil zanean, da horra zan gerria, eta bai, Txekoslovakiako lehen presidentian plater gustokuena zan. Ida hau, Bai, beraz, bueno, badauka historia. Eta gero basaben gozogile frantzes bat, Eduard de Puman, eta berak esaten zauen, hau zala, munduko 10 gozuen artean, berak hau sartuko zauela lelena. Eta hori gozogile batek? Gozogile batek esan zaben. Beraz, bueno, bada gozo bat, olan historixan ziar, hauki ditxura, fans asko ikusten dan bezala. Bai. Gu egia esan, guk daztatu nuenen, gaina, bigarren aldiatea zigutenean, esan du, bi eguneko tartea izan zen. Berriro postrea, ez da gizer, da, izenataz ginen galtzen kartan eskatzekotan. Zaten gainen, zerbait hemengo oikua, beti jatetxetara juten gainean. Eta atera zigutenean hau berri esan du, eta hor bietan marrubinak izan ziren. Ospatzeko da hor, bai, kontatu. Bai, ez, gaztan bera hemen, rikota gazta, erabili dezakezue, hemen erdian irina zabaldu dut, arrautza bat. Arrautza ingo duana lehenko, irabiatu ingo dut, hemen, gaztan bera erabiliko dut, gaztan bera nuntzia, eta hor sartuko dut, gero gurina eta esnea. Irin pixkat gehiago hor daukat bada espada, eta lantzen hasi behar naiz, hemen horako orelixua lortu arte. Hemen egia da, pixat saltzeatzen ibilintzen errezeta behiteko, eta gaur egun interneten pila badu, ez? Eta errezeta honekin, publizidade moduan, hau egiteko bat duzera saltzen da, ume batek egin dezaken posterrea. Eta oso erreza da, eta umeak askotan agertzen dira errezeta hau egiten. Badode 2 bideo, non umeak egiten dituzten errezeta. Orduan, guk ikastolan ikasten dugu hori jogurpote bizkotxua, eta Txekian antza ikasten dago postra hau itzen. Ez da gehiago ikasten dute, baina egiten dute, eta bintzat hori, zabaltzen dute jende animatzeko postra hau egiten, nola erreza dan eta merezi duela egite. Guk zuei ekartzen dutzu gaurkoan. Eta zu Txekian zeuzenean zigor, ze betegarrikin daztatu zinun? Marrubixak. Marrubixakin? Marrubixak, eta besteat gazia izan zen, baina naiz gogoratzen zer zeukan. Igual gazta edo aukiko zauen? Enaz gogoratzen, marrubixana hori bai, baina gero gazia naiz gogoratzen, ze ustut berdina zala. Baina, sasoikua behal da izan, ez? Albertxikuekin, marrubixekin, hori, ez? Urtian zier, aldatu zeike betegarrixe, sasoien arabera da frutan denboraldixan arabera. Nik hau suposatzen dut, patria, azkenian, banana pusketako lan hartu, banana pusketa. Ero egin aldo, ezberdinak eta ero jolastu, ez? Hartu mokadua, ze bola bat izaten da, borobilak egiten maituzu, barruan ea zer izango ete duen, ez? Eta jolasten hori, bai, bananakin ere hau zeuru zoragarri da hola. Berez, zenbat aldiz daztatu zinun? Bat? Bi? Bi gozoak eta bat gazia. 3 aldiz. Oso ondo. Egizan, gastronomia interesgarria, oso ondo jangen duen. Famatu da dira garagardoa, baina lantaldeko bati, zuzendari jauna esan zen, Alemanian eta guxok gaztetu den itxula. Hemen, apunta hostia txiste bat esan gotzut? Txauna, jesarriko naz? Bai, prestatu, Txekiako herrialdea bizitatu ostean, zure zerrendan, txeka egin duzu? Barkatu, eragozpenak, txorienetarrok, hau zen, gidoilariaren txiste, eguneko txiste txarra, egunero bateon bat hor sartzeozku, beraz gaurkoa, hori izan. Bai, baina, eta jakin izazue, oraindik txarra hoa botatzeko gai badela, filtroa jartzen dugu. Berez, pentsau, filtroa jarrita hori atara bada, pentsau zeintzu dauzen atzetik. Eta ez ditu botatzen, asko ez ditu botatzen esategu ez. Nik esategu, patria, hau ez. Bai, orduan nolatan aukeratu zinu nolan txekiara joetia edo zer deitzen zutzun atentzioa? Hori nagusian kontua da. Beti gu bilatzen du, alde batetik lasterketa bat egon behar zen, txiloeak egiteko, eta gero era berean, lasterketa dagoen inguruan, erakargarria izan barra turistikoki baita, ez? Orduan bi gauza horiek batzen dituen, hainbat tokitara idazten dugu, hori bakizu idazten duzu, 10 tokitara, eta gero 15 erantzuten dizute esaten zu juteko gara. Ze nahi dute dena, oalda erantzi izan? Ez, idazten dizute pik bakarrik esaten... Esaten baiet. Ez, hori, guk beti iten duguna bitu, Alberto Gor petzatzen ditu, holako leku interesgarri batzuk, gero hor lasterketa bat esaten, zigor, aurkitu hor zerbait interesgarria, bilatzen dugu zerbait, eta ero idazten diegu. Eta egia da, bitu, ni Txekia, sekulia zitzaidan, Praga eta entzuten dozu, baina zitzaidan inoiz okurrik jolan,
juteara, eta esan, gero, harrituta eta asko gustatu zitzaidan Tokio, eta Praga ez genduen ikusi ere, eta sorpresa pila bat, azkenean, hori ez, Txekia entzuten dozunean Praga etorten jatzu burura, baina, pila gauza ditxu, deskubritzeko, nire kuadriako lagun Iraia, egon zan, Erasmusa hitzen, Bernon, dala Txekiako bigarren hiririk haundixena. Eta, etorri izan maite minduta. Guztiz maite minduta, ze aukeria izen zaben bebai, ondotik eta bidaiatzeko, eta hori, garagardua ona. Ardaua, ona, bebai, esauztanean, basauzela eskualde batzuk bebai, ardaua itxen zabienak. Gu ginen, hor, Austriako mugatik, Mikulofetik sartu ginen, eta inguru guzti hori, mastiz beteta dago, bertako ardoak dastatzeko aukera izan genuen, eta Berno oso hiri bizia da, ez? Ikasle pila badao, kalean giroa dago, jatetxetan eta gu, tabernetan eta, zaten genuen, baina, zer da, azte bitartean da, dana beteta. Eguerdi eta iluntzean zer da, zer da... Bai, ambientia basauen beraz. Kriston ambientia, jende pila bat eta giro oso ona. Apunta izue, gozo-goxuak, garagardo merkia eta giro ona. Beraz, apunta lekua bada apuntatzeko. Eta ze mozotzun bilur geixau, Mikulov hilerriak edo hau ze lurazpiko esurte gixak. Ostra, esurte gixak esan ikusgarri zen da. Mikuloven egon ginen hango hilerri juduan, eta hor bitxia dala nik genekien, tokia zeukaten, beto hemen, ez da tokia hau daukazu, eta karo, judu asko juntzien bertara, eta hiltzen juten ziren, da toki gutxi, orduan, zelan itez ituzten hartu, eta beraien honek hilarriak, zutik ipini beharrean, ja, zeramaten denbora bat, etzan itez ituzten, eta horren tokian beste bat jarri, eta erolako, zegoen olako horma handi bat, eta dana ziren, hilarriak etzan da, bata bestearen gainean. Zaldu, baina, izenak eta gerten ziren? Ez ziren ikusten, izenek izun nor dagoen hor. Baina, karo, zeuskan ez da izan bat eundaka urte, hilarri horrek. Orduan, hori bitxia iruditu zitzaidan, baina hor, Bernoko horre zurtegia, esan, ez da egit, zenbat, 5.000 personen ezurrak aurkitu zituztenan, eta gero dana zeukaten museo moduan, han buru ezur guztiak kolokatutan zuri begira, eta, toki iluna, bitxia. Bilurra, emoten zaben holan, errespetua behintzat. Errespetua. Holan, egunien zier da, bisita turistikon baten egoten bazara, hori pasatzen da ez, bilurrezko pelikuletan, agertzen da holan bide bat iluna, beste bat argia, da jende oso joten da ilunetik. Ez haitxe joan hortik, ze pasako jatzu, nik etxetik badakit, zube bai jakimiko zu. Ez dietelako jartzen gu pelikulan daukagun musika hori atzetik. Txin. Musika hori jarriko zu, pentsatu, ilunetan zata, hori jartzen zizut eta ja, zatezu, Houston, zerbait dago hemen. Arazo badaukagu. Eta gero, ikusi dut nik Txiloeko atala, eta ikusi dut Olumuken egon zinetela olako jatetxe baten, Long Short Storyn, eta jaten zinuten bitartien, basaben olako musika entzuteko, ez? Guri ez ziguten jarri, musikarik ez genuen entzu, baina bai ikusteko aukera izan genuen sukaldea parez pare, sukalde ireki horietako bat, egia gero eta gehiago daude olako, Pila bat. Modan jarri di, eta nipentzatu ondo dauela modan jartzia, ze horrek derrigortze dutze bai, olako sukaldari xeita, garbixak izeten, dana polipolitxak jartzen, da, zeuran zuk prozesua ikusten dozu, eta hartzen dutzu olako, pasta egozi da, olako potoko tomate bat aldabenean jarri, da emon, bueno. Egia da, kompromesua da, sukaldarien zagoet, baina zuk esatezuna. Ondo, ze sukaldariak, eta, bertan, lanean dauden profesionalak, ez bakarrik, nik egia esan, olako, nik jatetxetan da lan egin dut, eta zikinkeririk eta esateko lan ezin dela zerbait, kanporatatzea holan zerbait, lurrera erori dana, ez dakit, esate bat, nik hori ez dut ikusi. Baina bai ikusi dut, sukalderan dauen tensioa, eta horre egoten diren, momentu batzuetan egoten diren buiak, ez? Orduan horlakoetan, moztu inbersara, eta esan, zerbitzi bat bukatzen danean, harrapako zaitut. Ez? Azkenien, horre egoten da, bihartzen dutzu. Tensioa esaten dana. Bueno, Patri, hau lusatu dut, eta bizango zen, gukingo baden itun hemen, honek, nola da? Empanadiak edo. Ez, lehen esan dut da. Damplinak. Ez. Zer? Italiakoa inokiak. Inokiak. Inokiak ingoan itun hartu eta pla horra botatzen jungo ginen. Guko inin bar duena eskua garbitu, aranak erditik moztu, eta orduan
hemen dimostan jugunez da eskuekin. Hau bi erataren alda, hartuta arrabola batekin, zabaldu, gero edalontziero olako moldea mosteko batekin, moztu eta erdian sartu bat eta bildu. Ero bestela, hartu bola bakoitza, zapaldu eskuekin, eta ero erdi bat sartu barruan. Eta bildu egin behar da. Oso ondo. Eskuak garbitu eta arana garbitzen noan. Oso ondo. Nik honek ikusi dut, lehen historian da, hasi zienien, 17. mendian ezagutzu detenean, itxen zila frigituta. Ontxe gaur egun, itxen die egosi. Frigituta bai, holan, gurinean da... Nik... Hemen gotzi bere gauzi. Ni bi eratarengo ditut. Lehenengo egosingo ditut, baina gero bai salteatuko ditut gurin pixka batekin eta. Saltza... ikutu bat. Bai, inda dago, hau itzaldu ingut, eta gero ingo duguna birru indu eta iragazi. Morduan, kontauko ez dazu hori zabizen itxen bitartean, zein izan zan olen geixen guztau jatzuna? Txekiatik? Bueno, hor, ni historia kontuak eta lan asko gustatzen zaizki. Lehenko garaietako, ez dakite, jauntxoen historia, gero beraien gazteluak eta jauregiak eta alde hortatik, ikusgarrixako mende ez? Bai. Hor Liechtenstein darrak bizi izan ziren hor, ez da izan mendetan zehar, eta beraien jauregia bizitatzeko aukera izan genuen, gaina ziren garai hartan, beraiek horregon zirenean, uste dut 16. mende inguruan, Europako aberiatzenetakoa ziren. Eta esaten zen, dena zeukaten, jun eta zeukaten gaztelu batean, naiz batzen izena, horrelako minarete bat, daukaten arabiarrek deitzeko errasura ero, eta hartu, arabiatik ekarri zuten arkitekto bat, eta praun, han 35 metroko katxarrua, etxaurrian egin zidaten. Etxaurrian, ero jardinean. Beraz, jauregixak ikusgarrixak enguak. Arotzo honenak eraman da, artista honenak lana indan, hor detailera. Dana. Hori asko gustatu zitzaidan. Ez dana perfektua zen. Lasterketa ondoren, bai, zaize gertatu zitzaidan, lasterketa bukatu eta gero. Lasterketan bertan, komunera jun behar izan itzen, korrika enitzela iken, komunera jun behar izan itzen, estualdi bat izan nuen. Kontu da, lasterketa bukatu zala, bukatu genuen saioa, agurra egin genuen, hotelera jun itzen dutxatzera, eta enitzen atera ja, komunetik. Goizaldeko ordu biak arte, goitik eta betik, baina horrek ez dauka herrialdiakin zerikusirik, hori da zure digestio arazoa. Txekiatik zez jatzun guztau, larrialdi bat izan hauen. Hori ez aidanik gertatzen, ala, Txekian. Hori ez da gura detailerik, eskerrik asko. Bale. Txekiatik olan gutxien guztau jatzuna. Ezoros. Ezebez, dana. Ezoros. Ondo zan da gaira? Bai. Bota. Hor, nola da, zuen lagunan non zan? Ni laguna Bernon. Bernon erlojua daukate, baina ez dizute abizatzen. Han, ateratzen da olako bolatxo bat, erloju magiko bat, eta ateratzen omen da 12etan. Baina ez dizute esaten han 12 direla 11etan. Zeba? Bernon bakarrik. Hor historia bat daukate, sitiatuta egon zen Berno, eta olako, ez da, ejerzito batik, eta entzun, beraien belarretara iritsi zen, beraien kapitainak, erregeak esan zuela, biharko 12etako espadugu herri hau hartzen, bagoaz hemendik. Eta hori beraien belarretan entzuzan. Orduan zein zituzten, erloju guztiak aurreratu. Ordu bete. Eta 11etan jo zuten 12ak, eta esan zuten, ez dugu lortu irria, eta martxa izuten. Eta horrezkerola nomenaldi bezala? 11etan, 12etan, 11ak dia 12ak. Bueno, baina tabernak itxiko daue dan orduan, ez? Hori ez da, bai, suposatzen dut. Horren besterako gu... Ez zinen tabernetan egon. Biteli gu lanera juten gara. Gu profesionala gara. Zu karrera eta komunien egon zinen orduan. Bai, esan dutzu komunia junitzela, ez? Bai, esan dutzu. Oso txarto, Bueno, orduan daz, karrerian zela mautu zinun, karreria ondo inzinun, marka ona... Ez da, junitzen moduan junta txorkatila erdi ikututa, eta tripak erdizpurdi. Eta tripak erdizpurdi, gaina... Zelako bidaia. Bai, geratu inberresan itzen karreran, esan dizut. Kontua da, gero... Karrera junzan, azkarregia zinitzen, segia da, lasterketa honetako txorkatila gaizki neukan ezen nuen ia entrenatu. Eta, bueno, egin nuen... Zen bada, bat hogeita malau. Bueno, nire maratu herrian, nire marka hoberena, Montpellierren, lau urte lehen hau inuen bat 16 veteranotan bigarren o hirugarren gatu nintzen. Hau, baina, bueno, izu, ez nazke jatzen. Alberto baino askarra jo nintzen. Alberto korrika egin zuen zati baten, Bai? Bai, iten du. Zauztan lehen, behobia inbidagoela urten, da... Bai, zera, bai? Bai. Ez du sinesten.
Baiet. Bueno, hemen ikusten duzu, horrela hartu, hemen irinakin, pixkat oliotan bustita, eta egin behar duguna da, gure haranak horrela bildu. Horrek biltzeko pentsatagat erresak, azkenean bere forma dauki, baina, ostras, hau likidua izen da? Hau saltza da, Saltza da. Pentsatzen barruan joan bizala da, nik esaten hauen. Zelzein bida hor? Ez, hau binako genuna hartu, honek moldeak da saltzen dituztenak. Ze batzuk egoten die marrubiz eta mugurdiz beteta eta esan baina silikonazko molde horiek saltzen dituztenak horrek bonboiak iteko txikiak. Lehengo hor... Izostu. Edo gelatina jarri. Izostu, hobeto izostu. Izos gaioan sartu, gero hemen barruan sartu, eta ero izango luke olako bihotz likido bat. Orduan, utzea zue batzuk egiten hemen. A ber, lagunduko tzu baten. Bai, txon, lagunduko tzutolan irin pixka bat. Hauzutzako. Gauzia da, zabaldu. Zabaldu eskuekin. Holan. Bai, eta ero, barruan. Okaran bat. Aranak, gure txian, gure inguruan, okaranak gehienak, horixa badaur, baina gure nire txinguruan danak baltzak dira. Okarak, eta lehen alesekin egon ez, hitzeiten, egia da, aranpasak, dena beltza die. Hori zer izango da, beltztu iten direla lehortzen direnean? A ber, ekipo, venga, ikertu zuen, bueno, a ber, Aitor eta Sierrez gratzen izatela, baina urko, zuen zerrekin behiratu mesez, ea segatik, aranpasak, bilakatzen dien, beltzak eta ez dauden... Zelako politxa, Artista da, Kanal Kozinak nahi zuen, MTVk eta kate guztien nahi zuten, eta gu fitxatu genuen, txorien erako. Taka! Mehatxuak jarraitu zakarrik etorri nazona. Zin mehatxu. Patri, mesedez. Broma da. Dana ez eza. Asko maite dute tebe bat. Lagunok, utzi guzue guri hauek betetzen, eta dana beteta dauzkagunean, etorriko gara hemen, hoxe, egosketa bat, saltza birrindu, eta garrantzitsuena, txantilla egin behar dugu. Oia. Bueno, azkena, listo. Hemen txe, danak bilduta, eta orain, ura irekiten dago, eta hor jungo gara, txandak, sartzen zetana batera, etorkizun latza. Kostako da. Hemen bestaldetik, daukat dagoeneko gure mugurdi saltza, birrindu indut, eta hemen dauka prest, gero iragazteko azkenengo momentuan, eta hau, epela ondo jongoaz. Azkenean errezeta hau, kontutan izan, han epela ero jaten dutela, ez negaina eta aldamenen izango ditu, baina hor epela jongo da. Orduan, egosteko, ez? Hau, bera bai, oin, pixuarekin bera jongo dira, eta, lau bat minutura ero, gorantza etorriko dira. Orduan, atarako ditu, launak jongo naiz, eta gero ingo ditut, hemen, gurina sartzai badaukat hemen, eta gurinetik eta pasatuko ditut pixkat, gozatzeko esaten dena. Lehen, gabizen hitz egiten zigorren bidaiai buruz, Moravia aldian, hor Txekian, eta nik kontakotzu, nik Txekiai buruz dakiten datu batzuk. Bota. Lehen, Txekoslovakia zan herrialdia. Gu gazte ginenean Txekoslovakia zan. Eskenean, Txekoslovakia izan 1918-tik 1928 da, gero, nazi zen menpe geratu zan, da hori ez zan ezebe izan, da 45-tik 82-ra berriz, Txekia eta Eslovakia ontxe gaur egun ezagutzen diren bezala, lehen batera zauzen, beraz, guk ezagutu genduna. Ikastolan guk hori ikasi genduen, azkenean. Eta hango hizkuntzak, gogoratzen duzu honen izena zela zan? Jikak hitz egiten zuen oso honen errezeta. Ez, jika zan gure gida. Parkatu, jika nahi pentsatzen. Ez, honen, ez nola zan. Hizkuntza bauk, hizkuntza saia emoten dau, ez? Hizkuntza, nahiko, entzute dozunean behintzat? Oso askarri, ez da, doa... Berai guri euskera zentzutea, berak jikak egizan erderaz bazekien, baina harrituta geratzen zen guri, baina guk, tutik ez, esan ulertzen, ezer. Ezer. Die 10 milioi iztun. Bai. Berez, ez da hizkuntza txikixa, bez? Euskarakin konparauta behintzat, ez da bape txikixa, eta, herrialde pila batetan, hitz egiten da, Txekian, Serbian, Polonian, Ukranian, eta, herrialde desberdinetan bai. Eta gainera dago hartuta hizkuntza minoritario ofizial bezala. Beraz, onartuta dago herrialde pila batetan. Nik esatizut, gukan
tutik ez, gero egia da, inglesarekin eta han, moldatzen zara, ez? Mundu guztiarekin. Beitu, esperientzia gastronomiko onena izan genduena, hamburgueseri batean izan genuen. Ah, bai? Bai. Baina ezan edozein hamburgueseri. Zara, hamburguesera bat fin-fina. Hamburgueseri hortan, sukaldari jan zegoen, bozeoloan ibiltze zala eta holan gainera, eta beraitek, herrian bertan, lehen nintzene zeukan baserria. Baserri bizia izien bere gurasoak, eta hor erabiltzen zituzten produktu guztiak, haitan baserrikoa zian gehienak. Orduan bertako baratzeko kontua, beraien hamburguesak egiten beraien etxeko haragiarekin. Tipoa bai nahi zuela, hamburgueseria bat bai, baina goi mailako hamburgueseria. Eta produktu zoragarria beraik egiten zituzten beraien ospinetako, enkurtiduak eta honen dana beraik egiten zituzten, saltzak ogia ondoko okindeikoa bertan egiten zuena. Orduan izan zen, tipoa astopotroa bat, baina esperientzia gastronomikoa, baina azte ginen grabatzen da bota holan eskualan, zara, hello! Hemen olako biceps bat ateatzen zitzaion, esaten nian Inigori, guazen aurrenekoan grabatzen, ze beste bizarrera olakoa eta eskua txikitzen di. Holan estutu iten ziren, holan, gaia gustatagakon, ez? Bai, esan oso showmana zan, Eta kontua gainera, ez zinun eurotan ordaino? Ez, han euroak ez daude. Claro, txekiar koroak dau, 2004tik aurrera dau, Europar Batasunean sartuta, baina txekiar koroak dauzkate. Baina nik entzun dut, badauzela holako leku turistikoak udat, eta uda batzutan, onartzen dituztela euroak, igual tabernan baten, eskenean, jende pila bat faten da, mugatik igual kotxiakin, da, ez dakit. Baina, han patre bakizu, gaur egon, beti honei hasi dira pixkanaka gorantza igoten, igotzen dinak atengo ditut. Gaur egun badakizu gauza pila bat eta horrelako toki, ez da, erostera, ojatetxetan ero, txartelakin ordaintzen dozu. Orduan, karo, zuri azkenean, zure kontutik kentzen dizute eurotan, ez? Ideia diteko, guztut, hoeta lauziela euro batero gutxi horrela, kalkulo horrela iten genduen. Hoeta laukoroa. Hoeta laukoroa. Eta, ostera, presio aldetik, jana eta, ondo, baina gure hemengo antzera, zan nik uste nuen pixa merkeagoa izango zala, baina ez, janaria eta orokorrean hemengo bezala, dana. Baina hori, zait, nik dirua, atara nuen, baina holan 50 euro atara nituen, baina gehiena txartelakin, azken jute zalako toki ez da izer, da dana daukate gaur egun txartelakin ordaintzeko. Baina politxa dabe bai, ez dakit, bazken txampon desberdina, bilete desberdina, da nire horrek gustatzagat, haundie gixak ez tienean, 50 eurokoa badie, ingot nik aldaketia edo gaztauko ditut. Baina bai, izeten dienean, ez dakit, euro bat, 2 euro da, guztetan jatorrek. Kolekzio moruan ero behintzat eramatia. Gordetzen dituzu gaina? Bai, gustatzen jat. Txikixa, diuru kopuru txikixa bada. Gulen, esan, Europatik eta gulen hasieran, gehiago bidatzi edatzen nuenean, Europatik eta bidaiatzen genuen bakarrik, eta hor, gaina guk egiten kalkula, atea bergara eskalatzen, Frantziatik, gero Italiatik pasako gora. Austria, Alemania, Frantzia eta berantza etorriko, Suitzati bai. Orduan, atara behar izaten genuen pixkatanetik, eramaten genuen hemendik. Eta gero, ala ere, antokin baten, Kambio, Wessel, Txanje, olako batea aurkitzen genuen beti mugatan egoten ziren olako tokiak. Txanje hartzen zuen. Eta Wessel ero olako bat bai, eta han hiltzen ginen. Gero horrek gainera itxotzue, eurak gure daben aldaketia. Hori da. Niri oindala gutxi pasau jaz, oindala pare bat aste egon nintzen Londresen, asteburu pasata, familixakin. Eta libra batzuk atara ginen. Eta bazakitzu, ze pasau jakun? Londresen, ez dakit erretzuma batuan holan osuan izango dan, baina hemen txeba badauzte leku batzuk, ez dauela txartela onartzen. Handauz, leku pila bat, tokau jakun, baskartzeko leku pila bat, kafi hartzeko, bastel batzuk erosin hauen, gero bebai, lako kamiseta bat erosin hauen bebai. Ez dauela, not cash, bakarrik txartela. Eta sartzen dizuten nahi dutena, claro. Ez dakiz emak kobrauko zuen, baina zuk ataratzen zuela dirua, eta gero geratu ginen, libra pila batekin, ze pila gauza ezin ginen ordaino. Guri, Jordanian bitxeiritu zaida, ez zitzaidan, ia inun ez guenela arketu ordaintxeko txartelarekin.
No? Beitu, alrebez. Kontrakua, eta egia da, ostran, eta egia gaur goaz txiparekin, hori dana txartelarekin ordintzekoa. Eta han baitokatu zitzaikun, eolako kutsaseimata aurkitu, dirua atera, eta diruarekin dendetan da, galdetzen gendun, da ez basan oso turistikoa, ez zerbez. Ez. Bueno, hau egiten doaz, eta ora egin behar duguna da, gurin hemen. Sartei batean jarri, eta hauek gurinez, ondo, txigortu gozatu, erola bai, horako gorritu bat emango diegu, eta hauek berez ja horrela jateko moduan egongo litzateke, baina, bueno, hau izango zen, beste puntua, beste ikutu bat ematea. Eta ero hemen dauzkagu, mitxoleta hasiak. Mitxoleta erderaz dela, amapola. Amapola hasiekin, ero mitxoletan hasiekin atratzen zituztenan, eta, galezei horreko diotan die. Gurin barik? Ez, hau gero sartuko, hau guretzako batzuk, hau egingo ditut. Txikitxo batzuk, eske konparauta. Hori, ez dakit nondik, bueno, horko arana oso handia zen, Ahondixatara da. Bai, bueno, hauek hemen, jungora hain buelta batzuk ematen, eta utziazu hauek pixkat gorritzen, falta dana bakarri da, hemen gorritu, eta esne gaina hemen daukat. Baina izoz gaiuan daukat katilua, hotz. Ingo duana da, hemengo vainilla adar honen hasiak atarako ditugu, eta glas azukre honekin arrotu, eta, bueno, zezu. Gero, bigarrena daukaguna da, gozotik gasita pasakoa da. Bai, gaur postria ingo lehengo, da gero sarrerakoa. Zora, venga, ontsi gatoz, itxoin pixka, da utzi hauek egiten. Bueno, hauek gurinetik pasatuta, mitxoleta, eta bitxo, hasi, patre bitxo, Hau izina, alez hau da, txamar, hau onditxa, hau alez izan da. Ta hau? Hau ni. Ez, hori, itali. Azukrea, ni pixka gehiago botako nioketa, Ana, Zer? Osua, ez, azukrea gehiago ez. Ez? Hola nona. Bueno, hauek, pixkat, horrela, mitxoleta gainetik, gero, azukre gehiago. Eta zeitzen zotzuen, nolan, zerbitzatuta aldamenian saltzia edo oinarri izan edo nola jueten zan? Ez dago goratzen. Ez ergabe, saltza dena eta hau izan denik lusatzeko programa jarritako eta ontzeko errezeta jarri ditu dagoen gauzak izan dira. Azkenean, bai jartzen du, hau zerbitzatu, horrelako fruta saltza batekin ondo juten dira, orduan, bueno, erabaki nahen, esan nahen. Bat gorrilla? Txantilla mundu guztiari ondo asko gustatzen daio. Bai? Hemen, berotuko jara bat. Rakeneltxo bat. Txak. Arrautzatxo bat. Zerago goxua. Bakotzan dako bat. Bitu? Ze hona garen. Ostra, bil. Ematen da, honek, gaieta baltzak. Bakitzuko, beltzak eta txurixak. Horrek frikituta. Zeintzu? Hori baltza proba duzu zinuz gazmikakoa? Bai, proba. Karriko notu zen, bestela. Bueno, pixkanaka, euskeraz izango dizuet, hauek dira aran bola gozoak, aranez betetako bola gozoak, eta txekiarrez dira... Ezbezkobe, kenebliki! Kenebliki! A ber, Patri, zer ibiltzen zaizu? Igual, labanerekin moztu bat, hau maztu, a ber, eta erdiko haulan erakutziko diogu, gure ikusentzulei. Kenebliki esan da, Joe, kenebliki itxura bauka, bintzat? Non busti. Ni hemen. Baina, leko koiara da kenekin, ez altzen eukan eikua. Pizka bat ostuten itxiko esan. Eta honek fruta moduan kontatzen du, da? Bai. Dietistak esaten dizuenean, fruta jan behar duzu egunean ez da ditzen bat, pizak. Bostale? Bostale. Bat, 3, 4, 5, behitu bakoitzan dako 5. Taldiak indako, ez da eser geratuko, baina, bueno, jango daue, beste frutaren bat. Eta orain, bigarrena, ez eman pistarik, ez esan ezer. Lehen esan dut? Bai, esan duzu zer da? Ez, ontsa esan dut.
Bueno, eta Txekiar Errepublikakin jarraituz, ez da hangua holan bakarrik, baina Europa zentrualdien bebai asko jaten dan sarrera bada stick tartarra. Hau da, txala azpizuna satitxutan, moztuta, eta, saltza berezi batekin, eta holan gordinik jaten da. Nik 3 xerra ekarri ditut, eskatu dozti bat, ez plantxanei, ez dakiz, gure lantaldeko tipo berezi horrek zan. Ira, ez du la sudrituko plantxa pasatzearen. Niri stick tartarra pila gustatzen jat. Bai, niri pila gustatzen jat, eta hori tabernetan eta egoten danean, beti eskatzen dut. Eta ni berdiz, ega luzeana, izokinana, ero azpizunana. Nei bai. Oso. Kontatu nola ingo zuen. Kontatu. Lehenengo ingot saltza bat arrautzakin, ziapeakin eta olioakin, eta ondo hasiko ditut, saltza mina eta Worcestershire saltza, kaparrondo eta tipuleta txikitua, eta gatza gehitzuko du bai. Nahasi eta gorde. Gero, azpizuna, ogi txikitan satitxu eta saltzakin nahasikot, eta bukatzeko ingot ogisa satitxu, gurinakin olan txigortu, eta stick tartarra gainen jarri. Bale, ni sartai esaten azkenien, alezeri inberraldio azpizuna plantxan honek, da ez, ogia pasatzeko. Ez dut tingo. Bai, eta arrautza, ez da arrautz osua, baitxik eta bakarrik jarri bihau, arrautzan gorringoa. Gorringoa ere ikusten, bai. Hori da. Orduan, niri pia gustatzen gatolan. Janarixak gordinik, egisa esan, asko, eta... Jende bati atzera inaldio, baina, kontutan izan behar da, holako stick tartarra eta behar dugunean, edozein tartar gordinekin behar dugunean, lehen gaiak primerako izan behar dute. Hau da, freskoak. Ona urrengoa izan behar du, ez? Kontutan izan hor, arrautza gorringoa doala, haragia gordinek, ez dugula ezer kosinatuko, ez? Kosinatzen dugunean azkenean, eraldatu iten dugu jakia erabili behar duguna, eta alde batetik, higienizatu, esan dezagun, ez? Hili iten ditu hor somorro batzu, baina Euskal Herrian asko esate dute guk azpizuna jaten dugun moduan erdikoa gordinik, iruditzen zaie, basakeri bat. Hemen inberdana da hori bai, lehen mailako produktuak, freskuan, eta ein eta jan. Hau ezin da, sobratu da pixkat, ukin dugu horre, mai gainean eta gero oskailuan gordeko du, ez. Ez, baina hori kolorien eta antzematen da. Bada espada... Ona da nian ta. Bai, bada espada nik esatut. Olakoak ere inbar dituzunean gorde ez. Jan neurrian eta bukatu. Eta gero, Worcestershire saltza hau, saltza mina jarrikotzat, apurtxo bat, bakarrik? Benetan, Patri, ez haitu dala ezagutzen azken aldian, Bakit. Eta Worcestershire saltza, da, holan, pilat osagai ditxu antxoa, ez dakiz, eta da oso gazixa. Espaukatzue, edo, espauzue erabiltzen, hori bai ala bai erabili da. Baina, bada espada, ze Worcestershire saltza hori, igual, erostu duzue poto bat, gero honenako bakarri bidei, tantaka batzuk, eta igual, ez duzue geixau erabiltzen. Ordan, soja saltza apurtxo bat bai jarritxa, ez da zebe pasatzen. Hemen txaitzen dago... Worcestershire saltza dokana da irauten duela. Oskailun gordeta, hilabetiak. Bada espada, ontxe saltza hori, ondo emulsionatu da dago, lan krematxo bat bihurtu arte, eta ontxe jarri bihotzat, kaparrondo batzuk ondo txikituta, kaparrondoa dela, beste gauza bat, erosten duzula. Eta ero ez dakizula nun gehiago erabili, holako tartar saltza baten, ero tartar aragi, nola da, azpizuna holako tartar batean. Bai. Claro, ni tartariar saltza, tartara dana tartaroak. Claro, igual kaparra kandidatosa izango zientifikoa da. Egia da, ez duzu gero, ez dakizu nun gehiago erabili, eta, ospinolioak eta holako, ero pate bat, nik oino zein dut etxean azeitunakin, olibakin indako pate bat, eta holako bisitoke bat emateko, hor hartu birrintzen dizkiozue, eta gehiek ez da nabarituko, baina horrengo dira. Ez dakin un proba una guenta, behitxu hori, ideia bebai politxada, itxen dago holako stick tartar bat, baina holan euskaldun du, Ibarrako piparrakin. Baita. Eta behitxu, emotu dut ikutu hori ospinetakua, ez dauka inbeste hori honen zapore, baina, itxen dutza. Beraz, honek, ondo txikituta. Holako, koiera datxo bat. Saltzara. Hori da, saltzara, eta ontsa ingo berdina, hori, tipulatxakin. Hemen batzutan egiten dute tartar hauek aurkezteko garaian, jatetxetan ohikoa da baita haragia eta anasietuta, eta gainean arrautza gorringoa bakarrik jarrita. Saltzan beharrean, eta azkenean zuk egiten duzuna da, hor apurtu, nahasi dana, eta saltzan sartu egiten duzu, ez? Edo esan, oso ikusgarria da, begietatik sartzen da, polita da, eta azkenean, emaitza
berdina, azkenean horre egiten ari garena, baina gainean gehituko zein dioke. Beste batzuk mahonesa behai botatzen diote. Mahonesa bota aldiozu. Bai, mahonesa bota aldiozu, ero ez. Baina azkenean, Patri, zuk hau. Nahazten baduzu pixka bat gehiago, hor, olioa ni botatzen dio beti pixka bat. Bai, nik botatzat, Arrautza gorringoa daukazu. Bai, mahonesa ospinetako zerbait bota diozu, bai. Hartu, gero botatzen badiozu olioa azten zara mugitzen, eta mahonesa bat ingo zenuke hor. Bai, orduan, bueno, inalduzuna da, gorringoa bota beharrean ero, ala ere batzuk dute, maionesa gehi gorringo ikutu bat, horra indik krematxo geratzeko. Eta orduan, beti esaten duguna, hau ere, neurrian, neurrian dara moduan, lehen postrea azukrea, azukrea gaur egun, badakigu kontu zibili behar dugula azukrearekin, eta ez bakarri, ze jendeak esaten du, bai, nik kafeari ez dio botatzen azukrea, ero nik ez dakit, postreetan gutxi erabiltzen dut, baina eske jakipila batetan gaur egun azukrea dator sartuta, honek prozesatutako jakipila baten... Horreitan barra, hori da gorako... Asko. Ba, bueno, inzain olako elkarrizketa bat kalien, eta basain jendia, erosketak itxen, eta ematen zaren holan, bipoltza. Eta esaten zotzen, zenbat azukre dara hoiezu, zuk esan gramotan, zenbadan. Eta esaten, ez bakarrik urdai espiku erosiot, hori, ez moldeko gia, freskagarri bat, osukuen bat, azukrerik ez dut erosi. Eta saukien gero danan negurtzen zinun da, pila basan. Txoine, txiki-txikitxo bat. Hemen txesaltzia, geitxu dugu, gure kaparrondoak eta tipulatxa. Ondo txikituta pixak. Ontxe, enbiot, azpizuna, laukixetan moztu, lauki txikitxotan, eta bitartian beba ikusiko estazue, hogixat txigortzen, gurinakin, hori, apurtxo bat, zerbitzatzeko. Hor kondutan izan, freskagarriak erolako zuku bat, erosten mozu ez dala zuku hau batzuk konzentratuen bitartez gehi azukre izate dute. Gero, jogur batzuk eroste dituzula, jogurrak ere, segun zaporetakoa badira, hor ere azukrea dauka. Galletak, gero olako zerbait, gozogintzako zerbait hartzen duzu. Hor azukre pila bat. Baita gauze batzuetan, lehen mahonesa eta zegoen gara hitz egiten, mahonesa batzuei azukrea botatzen diete. Kroketak, nik hemen aipatu izan dute, inoiz, badago ez da, kroketa, nun izan zen txoko batean atea zizkiuten, marka batekoak golan izostuak, eta zaporeak osoak zeugaten, zenbat azukre bota diote honi. Zerbait gauza bati ulertu nezake, baina tomate frijitua ini botatzen diot, ero piperrak egiten ditu danean. Eta garratza izaten badoran, tomatia kosinatzen dozunean, eskatzen dotzu, azukre pila bat, azukre pixka bat. Pixka bat, baina... Tartarran gauza garrantzitsu bat, ez dute, ez da berdina makinakin, hau ez da aragi xetua bezala behar hau aragi bolak egitekoa. Ez da berdina. Momentuan, aldala, labanakin, txiki-txiki, laban zorrotza, zen munduan daun gauzari garrizkutsuena da, laban kanbutz bat, orduan ondo zorrotza, eta pazientziakin, xoabe, irrati entzuten duzu bitartean, txak. Lankide hon bat, oran, sukaldien da biena, senarra, bikotia, laguna, pixukidea. Jarteko hementxe sartarina martxan, gurina purtsu bat botatzeko. Bai, segion, hauzi. Ogixabe bai oran zabaltzen dozu, erditik eta... Bai, azken egingo duolako, ogitarte etxo batzuk. Bale, jarriko dio holan erlojitxu bat eta ikusteko bideoetan nola egiten dugun hau eta aurreratzen goaz, Padre. Venga, ingo. Baina ikusi lehen hau, kontako zuet, nik hau azpizun isadanak inein biot, baina hau, barrura bota, eta hasiko gara, hori, bueltak ematen da aragi gehiago bia dagonek. Baina, historixia, hau da, beraz, egitxun gatoz, jatera. Historixia da, ale series uste aragiri plantzan ditiko. Untxatoz. Bueno, mentxea, ogixa, ondo txigortuta, gure estik tartara. Ondo indozu, bai. Sekulakua. Eta mentxeziko gara, gure estik tartar, ogitartekoak ez dakit egin gozun. Pintxoak, zoran pintxo moduan jongo zan? Pintxo moduan, normalian, jendiak eta jatetxietan itxen dagoena da, ustaia, holan, ustaitxo bat, eta hori platenien jarri, baina, gugingo ditugu, bi pintxo. Ontxo bai, kendu izu hori hortik. Pintxo bat izateko, pintxo izan behar du. Ez, gaur egun ja ez da bihar. Ez? Ale garai batean esatezan pintxo izan behar zuela, nahi eta nahi ez, txotz batekin, helduta, gaina esaten zu, tortilla pusketa hori ez da eroriko, segati sartzen diote hor, iruki bat, olako, ogi batean, eta ala ere, txotza sartuta. Txampiñoi bat ero igual, baina
hori ez da inora jungo. Bai, nik ez dut inoiz ulertu, egisa esan. Baina, bueno, hementxe gure stick tartarra. Erretik moztuko dugu bat? Venga, erretik moztuko. Aur. Bai, labana bakuzu hor, handuko, ez? Handiarekin igual. Bai. Hori da. Oi, zegona. Hombre, goixa, gurina, espizuna, Bai, topen. saltza gozo goxua. Bi basuek. Txotxo. Mo. Ale, zuk ez probo. Super txarra da. Ez, gordeta. Bol! Gordetzu hau zuretako, zure plantxa itxeko. Lehor ingo dio plantxan. Ara, Hori. izorrain. Ta hau, guretako. Bixar arte, zigor. Bixar ikusiko huelkar. Zuekin begongo gara, beste bierrez da oso goxokin. Beraz? Eskerrik asko horregatik. Bixar paus. Agur.